Oso alantegian biharko egunik ez balitz bezala, enkargatuak bere ipurdian musu bat eman diezaio dala. Lepoari buelta erdi eman eta berak berea musuka bezala. Ni banoa tasi dadila jaia, azkenik iritsi da ostirala. Erlojuak egunero gure atzetik tak, tik tak, tik tak, tik. Gaurri ez egin dut denboratek. Erlojuak egunero gure atzetik tak, tik tak, tik tak, tik. Gaurri ez egin dut denboratek. Kontzertutik jaitstarriki raka gara gardo batzuk edan taldean. Nahi baino lehenago ez